kontzientziazio eta sensibilizazio gehiago dagoen heinean, danok gaiaren inguruan, eta zorionez hau duela 15 urte arlo pribatuko gai bat izaten zen, eta horrela kudeatzen zen, eta azkenengo urteetan egindako lanari esker, bai mugimendu feminista, elkarte instituzioen lanari esker, lortu da arlo publikora pasatzea eta hortik kudeatzea eta hortik garrantzia handia izatea, ez da. Baina argi dago oraindik asko dugula egiteko, ez da. Beti izaten dugu, ezagutzen ditugun kasuak Mendizostuaren goiko aldekoak direla, oraindik ia egunero ikasten ari gara fenomenoaren errealitatearen inguruan, eta egokitu behar gara behar berriei. Eta, bide horretan gaude, arlo desberdinetatik kalitatezko atentzioa arreta eman behar da, badakigu kasuistika asko ematen direla, anitzak dira egoerak indarkeria jasatzen duten emakumeen artean, horregatik sistemara sartzeko bide desberdinak daude, bide judiziala, poliziala, gizarte ongizateko zerbitzuak, osasun bidetik, lortu behar duguna da arlo bakoitzatik kalitatezko erantzun bat eman ahal izatea, eta bide batez denon arteko koordinazioan hobetzen joan, ez? Eta, helburu horrekin lanean gaude egunero, eta badakit honelako egoera baten aurrean gogorra dela ezer positiborik esatea, ez da, baina bai uste dut goraipatu behar ditugula arlo desberdinetan egunero gai hauei aurre egiteko lanean dabiltzaten profesional asko da asko, euren lana alden eta hobeto egiteko helburuarekin, eta gure helburua izan da hobekuntza hori, ez? Lanean jarraitu behar dugula, argi dago horrelako kasuen aurrean erantzun egokiak eman ahal izateko.